Egunak eta egunak zeramatzaten Libek eta Oroitzek etxean. Eta dagoeneko lagunekin egoteko irrika zeuden. Ama, noiz hitz egin ahalko dut nire lagunekin? Nik ere nahi ditut ikusi. Baina oraindik etxean egon behar ziren egun batzuk gehiago. Jogurra jatez bukatzen ari zen Oroitz eta ideia bat izan zuen. Libe, jogur potekin telefono bat egin dezakegu. Bai, telefono bat? Nola? Erakutsiko dizut, lehenengo potea garbitu behar ditugu. Horretan hasi ziren bi anai-arrebak, eta arratsalderako bukatua zuten beraien telefono berria. Eta orain zer? Nola erabiltzen da? Sartu gela eta ni kanpoan geratuko naiz. Oroitzek jogur pote bat jarri zuen paretean eta beste potetik... Libe, entzuten aldidazu? Libe harrituta gelditu zen. Anaiaren ahotsa entzuten zen gela barruan. Bai, entzuten dizut! Eta Oroitzek ere Libe entzuten zuen jogur potetik. Korrika batean elkartu ziren bi anai-arrebak. Goazen lagunei deitzera! Beste auzo batean bizi zen Oroitzen lagun bati deitu zioten. Jogur potea paretan jarri eta lagunaren izena esatean... Oroitz, zu hor zara? Nola da posible? Jogur potekin telefono bat egin dugu Libek eta biok. Eta honekin edozein etxetako pertsonekin hitz egin dezakegu, bere izena esanez. Zuk ere nahi baduzu? Bi jogur poterekin egin dezakezu bat, eta nahi duzunean, nahi duzunarekin hitz egin ahalko duzu. Eta horrela, Legorreta osoan zehar, etxez etxe, naiz eta urrun egon, inoiz baino gertuago egon ziren herritar guztiak.